urtean sortu zen Gintza ikastola. Hainbat guraso euskaltzalek eman zioten euskarari lurra haien seme-alabek euskara jolasteko, ikasteko, bizitzeko aukera izan zezaten. Gure zurrik beronak beraiek. 55 urte dira lehengo abiura jarri zenetik. Ordutik ibilbide luze honetan eraikitzen hasi joan da Kurtziaga ikastola, baina bere sorrerako helburuak ez ditu ahaztu. Euskara eta euskal kultura ardatz izan da bizitzarako hazten jarraitzen du ikastolak herriarekin konprometituta herritik sortu herriari emateko. Asko izan dira eta orain dira Durangon euskararen alde lan egin duten pertsonak. Zoritxarrez ez dira garai onak gure hizkuntzarentzat. Lanean jarraitu behar dugu euskaraz bizitzeko aukera izan dezagun. Eskerrak eman nahi dizkizuegu Durangon euskararen alde lanean dabiltzan guztiei. Euskara bizirik mantentzeko ahalegina egiten duen ororik. Kanpotik etorri eta gure hizkuntza ikasteko ahalegina egiten dutenei. Euskara maitatu eta gozatzen dutenei. Jaietan ere goza dezagun euskaraz. Gure bigarrekin dagoen konpromisoa jaietan aktibotik parte hartzea garamatza. Herritarrek elkarlanean antolatutako ekintzetan parte hartzeko deia egin nahi dizuegu Durangar guztiei. Ekintza hauetaz ardura goza dezazue. Izan badira Durangon, jaietan ere bai guztiontzako herri segurra eta gozatzen espero. Gora poltsike! Gora poltsikotu!